Langile hauek urteko 365 egunak lan egiten dituzte. Jai egunetan lan egiteagatik ere, dakaten soldata edo plusa, hobeto esateko, ez da batere ona. Beraien lan kondizioak ere, 1.800 orduko lan ordua daukate urtean, gaur egun hemen Euskal Herrian, hemen Gipuzkoan, eta lan ordu hori ukitzea barbaridade bada. Lan orduak askoz ere murriztuagoak dira, beraz, hor ere gure errebindikazioa badago, lan ordua jaitsierak. Soldatari begiratzen baldin badiogu ere, beraien soldata 1.300 eurokoa da. Jai egunak, igandeak, gauak eta lan eginda, beraz ikusten dugu soldata duinak ez direla. Beraien lanpostuari lotuta ikusten baldin badugu, dakaten erresponsabilidadea ere bai, jendiarekin eta abar. Orduan, gure errebindikazioak horiek dira, behin soldata igoera, lan ordu jaitsierak eta hainbat plusak gaur egun ez dituztenak. Hauek Tolosaldea buseko langileak 26 dira, bai, 26 langiletik 18 daude greban. 26 langile horien barruan gerentea dago sartuta ere bai. Azkenean, 26 langiletik 18-19 egotera greban, ondo dago. Ikusten da, nahia benetazkoa dela, beraien borondatea benetazkoa dela, eta guk gaur egun eskatzen dioguna enpresari da eseritzeko eta negoziatzeko. Hori da gure nahia, eseri eta negoziatu. Ez dugu inongo aurrerapenik ikusi, enpresa ez da gurekin harremanetan jarri, eta momentuz pultsoa botatzen ari dira eta gu pultsoa eusten. Gaur ordu betean hemen egongo zarete San Francisco pasealekuan, baina hemendik aurrera begira ere hainbat ekintza antolatuta izango dituzue noski. Bai, noski, orain momentuz guk 3 egunetako greba daukagu konbokatuta. Greba hau presio moduan konbokatu dugu noski. Inongo erantzunik ez dugu jaso, eta jasotzen ez baldin badugu borroka hau eta mobilizazioak gogortu egingo ditugu. Greba egunak gehiago izango dira, eta momentuz bihar hartuko dugu erabaki hori, zenbateinoko greba egunak konbokatuko ditugun, baina argi eduki dezatela denak, borrokan gaudela, helburua argi daukegula, eta inongo mugimendurik ez baldin badago, borrokan jarraituko dugula.